Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Mugimendu politiko gehienek bere sujetua dute. Feminismoak emakumea, antiarrazismoak pertsona arrazializatuak, animalismoak animalia ez gizatiarrak. Eta ekologismoaren kasuan gazteria izan daiteke kandidatu onenetako bat, kontuan hartuta krisi ekologikoaren kalte nagusiak datozen urteetan etorriko direla. Hain zuzen ere, 2018tik olatu ekologista bat etorri da, altxatu da, gazteriek mugituta. Gaurko saioan, gazteria eta ekologismoa. Laskainaseko urtegia. Lezken arteko bizitza. 16. mendean alorrak ureztatzeko sortua, denboraren joanean garrantzi handiko natura erreserba bihurtu da. Izan ere, urtero, milaka hegazti pausatzen dira Laskainasen migrazio bidaia luzeetan. Beste haunitzek ezegune hau aukeratzen dute negua emateko. Halaber, animalia ugarik, ez hegaztiek soilik, aintzira hau dute bizileku. Eta gaurkoan, Ainhoa Buenorekin gaude, bera Ernaieko kidea, militantea da. Mila esker gurean egotegatik, Ainhoa. Esker mila zuei. Berarekin solastuko gara, gazteriaz eta ekologismoaz intersekzio horretaz, eta bueno, okurritzen zaigun guzti horretaz. Ainhoa, nonbaitetik hasteko, gazteriak badu problematika handi bat artifizializazioarekin izatez. Bere heriotza kausa nagusiak, lehenengo biak dira trafiko heriotzak eta bertzetik buruaz beste egitea, ez? Ez dakit, Ainhoa, nola ikusten duzun zu gazteria? Arazo mentalez betetako gazteri bat ikusten duzu? Bai, nik uste, azken aldian hitz egiten gabiltzan, ez? Krisi anizkoitz honen jo puntuan osasun mentala egon dela eta oso kaltetu atera dela. Orduan, gazteon kasuan ere egoera bai, kaskarra da, eta ustut badirela kausa ezberdinak edo ez, faktore ezberdinak atzean egon daitezkenak. Garrantzitsuenetarikoa edo pixkat guztia englobatzen duena eta ez, harreman zuzena duena nik uste badela, ulertu beharra dagoela, belaunaldi gisa bizi dugula espektatiba krisi bat eta bertan murgilduta gaudela eta nolabait horrek egiten duela ez, gure etorkizuna edo gure bizi proiektua eraikitzerako orduan baldintzarik ez izatea. Ez materialak ez eta emozionalak ere ez. Orduan, horrek nolabait desegonkortasun bat sortzen digu, ez dugulako bermerik eraikuntza horretarako, eta nik uste hortik datorrela pixkat erroa edo, erroa. Orduan, ja hori lotuta, hori biharrarekin ez, baina ez da biharra desegonkor edo daukagun bakarra, baizik eta gure orainaldian ere guztiz prekarizatuta bizi garela. Hortaz, orainaldian prekario eta etorkizunean zalantzak, ez? Bai. Baitugu espektatibak eta ez dire betetzen errealitatean dugunarekin. Edo, eske, inkluso ezin dugu espektatibarik izan, ez? Orduan, orainaldia prekario, etorkizuna desegonkor, nik uste, ez dela harritzekoa, ez? Gazteon osasun mentalak okerrera egin izana azken aldian.
Eta, bueno, dena den uste dut badela garrantzitsua ez ulertzea afera isolatu gisa, eta ulertzea badela gazteriaren eta inkluso gizarte osoaren erantzunkizuna eta erronka kolektibo bat. Karo, horra hondizetan psikologiak egiten duena, ez, individualizatu arazoak eta, bueno, seinalatzen duzuna erakundeetatik normalki da arazo estrukturalak daudela, ez? Arazo mentalenak ere horri erantzuten diola. Eta guztion erronka dela azken finean horri aurre egitea. Eta beraz, honek sortzen duena da estres egoera handi bat, gazteengan, ez? Hortik segurazki, heriotza tasa altu horiek, trafikoan, buruaz beste egitean. Horiek, aipatu dituzuna, espektatiben arazoak dira, ez egonkortasuna, arazo mental horren kausa. Neri iduritzen zait, ematen zaigula gaztei pixket mezu eskizofreniko bat, ez? Erraten zaigu izan behar garela munduko onenak, munduko exitosoenak, baina aldi beren erraten zaigu izan behar zara kontsumitzaile bikain bat, ez? Eta mezu eskizofreniko horrek nik uste sortzen duela hor, ez? Arazo bat. Bai, botatzen duzun horretatik nik uste badela halako harreman produktibo, kontsumitzaile, aisialdikide bat, ez? Halako harreman bat, badena guztiz logika kapitalista baten oinarri, ez? Gu azkenean bultzatzen gaituzte bizi erritmo zikliko, azkar, basati baterantz, izan gaitezen ahalik eta produktiboen, lor ditzagun ahalik eta etekin handienak, izan dezagun ahalik eta denbora libre gutxien, eta inkluso daukagun denbora libre hori haiek nahi duten espazioetan edo aisialdi eredu hortan kontsumitu, edo inbertitu dezagun, ez? Orduan, bada hor gurpil bat, produktiboa eta faktore guztiak dituena bideratuta produktibitate hori handitzera. Uste dute hemen badela garrantzitsua ulertzea subjektu produktibo hori ahalik eta produktiboa izan dadin behar duela sistemak subjektu erreproduktibo bat, ez, bermatuko duena, etekina handiagoa izan dadin. Kasu honetan gu gara emakumeak subjektu erreproduktibo hori kondenatu gaituzte, ez, azkenean subjektu produktibo horren zaintza lanetara. Orduan ulertu beharra dago dela logika kapitalista bat guztiz eskutik helduta doana genero rolekin. Era bat, ez, eskatzen zaigu izatea superproduktiboak, superkontsumitzaileak, baina gainera hori dena posible izateko zirrika horrek funtzionatzeko. Guztiz logika patriarkala da. Ezkutuko lan norbaitek egitea. Bai, eta gero, botatzen zenuenarekin, ez, kontsumoa aisialdia eta azkenean bagoaz metatzen zama bat edo bagoaz pilatzen hor gainkarga bat, ez? Orduan sistemak beharra du ere nolabait ordenatu non non espulsatzen den hori edo non destamatzen den. Orduan hor kokatzen zaigu haiek hegemonizatu duten aisialdi eredu bat, ez? Heldu dadin asteburua, deskonektatu dezagun, baina hori egin dezagun, eredu batean guztiz loturikoa estimulu azkarrekin, pizgarriekin, inkluso biolentziarekin, ez? Orduan izan dadin aisialdi despasatu bat, eta astelenean buelta ez, ziklo berdinera. Bai, hola zuk eran duzun ziklo ez, hasten gara astelenean, gaude superdeprimituak lanean, horrela aste guztia, gero ortzegunean hobe, ortziralean besta, hor desahogatzen gara, larun batean da desfaz totala, igandean depresio eta astelenean berriz, ez? Eta gaude hor zirkulo horretan. Hori da, zikliko horretan. Karo, Ainhoa, bizimodu horren bertze ondorioetako bat, ez? Pentsatzen dela komunitatea urratzen dela, ez? Akitzen dugu fragmentatzen jendartea. Neri duritzen zait, gaur egungo arazo potoloenetako bat dela atomizazio, ez? Gaudela denak individualizatuak. Ze konexio ikusten duzu guzti honekin, individualismoarekin, gazteak izaki individual bezala ikusten dituzu? Bai, azken finean ez, ulertuta neoliberalismoaren ondorio zuzen gisa kokatu dezakegula individualismoa, gazteok ez gaude salbu, ez? Orduan, ulertu, nondik datorren edo pixkat konplexua azaltzeko ez, azkenean izan da estrategia oso bat, eta ez dago faktore bat eta bakarra. Uste dut, honek liburu bat idazteko eman dezake, baina uste dut bi kontu garrantzitsuen daudela, edo nik behintzat azpimarratuko nituzkena. Alde batetik dago logika neoliberal honen barnean, ez? Azkenean
norbere burua markatu gaituztela gure bizitzen jabe, gu gara bizitzan zoriontasuna eta arrakasta lortzearen erantzule bakarrak, ez? Orduan nolabait gure gain uzten dute motxila hori gainera nolabaiteko askatasunaren izenean, ez? Zuk daukazu askatasuna erabakitzeko zer den zure bizitzarekin egin nahi duzuna. Orduan, hor sartzen da ere individualismoaren lehia hori, norberak lortu behar duelako bere bizitzako zoriona eta arrakasta, eta horrek ez du, ez? Bide irekitzen nolabait komunitatean eta kolektiboan ekarpen hori egiteko, baizik eta norbera bere zilborrari begira egoteko. Orduan, ez? Kasu horretan zaila da norbaitek, zaila. Ez da bideratzen ez logika hori kolektiboan inbertitu dezago. Orduan, hori alde batetik, eta bestetik, eta uste dut igual lehenengo honen ondorio zuzena dela, bada aldaketa handiak ematen ari direla, eta nire bereziki kezkatuan nago honekin harremantze ereduan. Gure bizitzako esparru guztietan, ez bakarrik lagun artean, izan daiteke bikote sexu afektiboetan edo dena delakoa, baina nolabait ematen ari da niaren gaientze bat, ondokoa zaintzeko geroz eta erantzunkizun gutxiago, uste dut harremanak pila bat likidotzen ari direla, ez, kalitate aldetik, eta gutxinaka geroz eta gutxiago direnak ondokoa zaintzeko autua hartzen dutenak, ez? Orduan bai, ez dakit jaga zaintzen galdera, baina badu, ez? Bai, erabat fragmentatu zuk erran duzuna, ez? Hori, komunitatua eta Euskal Herriak duen egun komunitario hori ere ari da urratzen, ez gaude gu salbu. Eta honen ondorio zuzenetako bat edo bertze ondorioetako bat da gazteriaren despolitizazio azkenean, ez? Seguraski alderatua guk ez dugu ezagutu, baina alderatua duela urte batzuekin hor bazagoen aixe komunitate estuagoa, ez, hurbilagoa, eta jendarte ere politizatuagoa zagoen, ez? Mobilizatzen zen askoz gehiago, gaztetxeetan, herri mugimenduetan, gaur egun Ainhoa zuk nola ikusten duzu, gazteria despolitizatua dago? Niri despolitizazio hitza ez zait bereziki gustatzen, uste galako ignorantzia eta pasibotasuna ere autopolitiko bat dela. Eta ez dela inertzia jarraitza ere autu bat da. Orduan, ez gehiago, ez nuke despolitizazio gisa kokatuko, baina bai ikusten dela, ez, suposatzen dut, individualismoarekin ere baldotuta dagoela, ez, norbere zilborrera eta norbere formakuntza pertsonalera bideratua dagoen horretan, geroz eta kolektiboarekiko kontzientziazio hori ere gutxinaka txikitu dela. Uste dut garrantzitsua dela ere digitalizazioaren gaia hauetan eta ulertzea saturazio edo gain informazio egoerak bizi ditugula, eta horrek ere zailtzen duela, kalitatezko, formakuntza bat izatea, eta horrek dakarren guztia kontzientziazioari dagokionean, baina bai, uste dut bai. Batzutan ematit inpresioa, agian ez zaudea ados norekin Ainhoa, nolabaiteko despolitizazio horrek, edo erran nahi dugun, kontu publikoetan ez parte hartzeko autu horrek, ez? Ekartzen duela, bertze zati bat politizatua dagoena gain politizatua egon behar izatea, ez? Nolabait ere konpentsatzeko. Hau da, militante gutxi garenez, gutxi garen horiek egon behar gara guztira, ez? Egon behar gara herri mugimenduan, auzoko gaztetxean, ernaien, talde feministan, eta orduan ez dakit gertatzen den halako saturazio bat bezala. Digo, sentsazioa gazte politizatuak, ez dugula segundo bat ere bizitzeko. Bai, agian ez, gain politizazioa baino saturazioa nik uste badela hitza. Bai, azkenean garai hauetan ere eta garai individualista hauetan ere gara kolektiboan sinisten dugunak, ez? Eta espazioen beharrezkotasunean berresten garenak. Ez da erresa daukagun erronka, azkenean ez, garai hauetan guri ere badagokigulako aktibazio hori sustatzea, pixkat hori guztia, baina bai, arrazoi duzu. Eta, politikaz ari gara, baina hemen ekologismoa solasten dugu, hain zuzen ere, gai honetan, ez? Programa honetan, gazteria ekologismoari dagokionez, nola ikusten duzu? Uste duzu, kezkatuak daudela, ikusten duzu badagoela hor, ez dakit, asmo bat, horrekin kezka bat, nola ikusten duzu hortan? Bitu, kontzientziazio edo despolitizazio horren barnean, uste dut justo
ekologismoarekiko gaur egun badagoela kontzientzia minimo bat. Uste dut beti egon direla, ez? Zagiten nahi dut, lehen politizatzaileak edo izan daitezkenak, edo bueno, pixkat gazteria politikarekiko hurbildu izan dutenak, eta uste dut gaur egun ekologismoa dela horietako bat. Eta gutxinaka ari dela gazteria aktibaziora eta pixkat antolakuntzara ere batzen edo behintzat mobilizaziora. Uste duzu, bertze movimentu batzuk baino gehiago, edo hoiekin batera, dituela erakartzen gazteak politikaren mundura. Bai, antolakuntzara agian oraindik ez hainbeste eta agian hor dago erronka, baina uste dut kontzientziazio minimo bat, larrialdi klimatikoarekiko eta hasi dela edatzen eta uste dut bereziki gaztetxoen gan, ari dela bai zabaltzen. Hain zuzen ere, 2018tik ikusi dugu, hor estanda txiki bat ez, Greta Thunbergen mugimenduaren gibeletik, Fridays for Future eta horrelako kolektiboekin. Gazte mugimendu hauek, nola ikusten dituzu? Bitu, gustatu zait estanda horrena ez, askotan kokatzen delako ekologismoa 21. Mendeko ezakit borroka edo hildo berri bezala, eta hori ez da horrela. Gure herrian badira hamarkadak borroka ekologista da mugimendu ekologista aktibatuta dagoela, ze Atxetaren kontrako borroka ekologista da, Lemoizen kontrako borroka ekologista da, ez? Orduan, bat nator ez dela borroka berri bat, baizik eta halako berpizkunde txiki bat, edo, azken finean ez, urte hauetan guztietan zehar, bai egon dela, herri erantzun bat, agian ez hainbeste larrialdi klimatiko terminoetan, eta gehiago amalurraren eta herrien defentsa terminoetan, ez? Baina, egon da hor mugimendu bat, ezker abertzalea hor egon da, eta gazte mugimendua ere inhandi batean hor egon da lehen lerroan. Eta orduan, fenomeno hau, ez? Ikusten dut nolabait, ez dela Euskal Herrian jaiotako fenomeno bat, edo pixkatez, azalduan honekiko desloturan kokatzen dena, hain zuzen ere Europan eta ez, justu hau zehazki iparraldean ematen denalako berpizkunde bat da, gerora honuntza etortzen dena, orduan, berezitasunen artean, uste dut hori dagoela, ez dela hemen eta herri honen beharrei zehatzean erantzuteko jaiotako fenomeno bat. Eta ez, agian ez dituela justo Euskal Herriak dituen beharrak asetzen ekologismoaren gaiarekiko dena delakoa. Izatez, entzuna dut Fridayseko norbaiti erraten, Atxetearena hori politika da, hori ez da gure kontua. Claro, bai, pixkat hori, uste dut dagoela Euskal Herriko tradizio ekologistaren gandik deslotua, eta igual hemen egon diren lurrarekiko eta herriekiko lotura indartsu horiek ez ditu dela mugimendu hortan plasmatuta ikusten. Dena den, uste ez, pozgarria dela halako mugimendu bat egotea. Azkenean ari delako ez, gazte batzuk, ekologismoaren gaiarekiko hurbiltzen, eta gutxinaka mobilizazio hori ere ari delako sustatzen, uste dut hori beti dela pozgarria. Eta orain badugula hor erronka bat mugimendu guzti hori pixkat kokatzeko Euskal Herriko markoan, lotzeko aurreko tradizio ekologista horrekiko, eta batez ere irakurketa integralago bat egiteko. Nafarroan ere badago Fridays, ez? Nafarroan ikusten duzu mugimendu zerbait ekologismoaren alor horretan? Bitu, aipatu dugunaren bidetik ez, uste dut Nafarroan badagoela mugimendu ekologista eta justo lehen aipaturiko termino horietan, ez? Lurraren defentsan eta herrien defentsan, ze ikusi da eta justo, Elizondon egon da ez, aroztegiaren aurka egon zen ere herri erantzuna, eta uste dut badagoela, hala ere uste dut, nabaria dela ez, aldea, herrien eta hirigunearen artean, landa ere muan uste dut askoz kontzientziazio maila handiagoa dagoela, normala ere gu garelako erasotuak, ez, bai. Baina bai, uste dut, planteatu izan direnean kanterak, planteatu izan direnean zabortegiak, edo halako makroproiektuak, ez? Bai ikusi dut eta bai ikusten da badagoela herri erantzuna eta gazteak ere bertan daudela. Egia da ekologismoan perfila oraindik ere nahiko zahar xamarra dela, ez? Gelditu da hor ezakit 70. hamarkadako estanda horretan eta hor baditugu karentziak ekologismoan hori bai. Edozein kasutan, Ernaien, zu Ernaien ikusten zara, ze toki du ekologismoak? Ari du hartzen toki gehiago, ari da borrokan, nola dago kontua?
Gure kasuan, badira jada urte batzuk antolakundean, ez? Ez dakit, toki berezia aitortzen zaiola, ez? Edo bai, aitortza hori ematen zaiola, baina egia da, kostatu izan zaigula agian horren itzulpen praktikoan asmatzea, eta orain bada garaia, ez? Kongresu prozesuan murgilduta gaudela, hor jauzi kualitatibo bat emateko, eta benetatik, ez? Ematen badiogu aitortza hori ekologismoari, benetan hitzetatik ekintzetara pasa gaitezen, eta horrek gero isla praktikoa izan dezan, beraz, agertzi fruitu ematen duen kongresuak. Hor beraz, etxeko lanak, ernaien barrenean ere hortan. Ainhoa, bukatzeko eskatuko dizut gauzatxo bat bakarrik. Ze mezu bidaliko zenion gazte nafar bati, politikara hurbil dadin? Nik erranen nioke hori, bi aukera daudela, ez? Eror zaitezke inortzietan, izan zaitezke pasibo, erori ignorantzia, baina pertsonala ere politikoa da, eta aipatuan bezala hori ere autu politiko bat da. Orduan, horren aurrean antolatu gaitezke eta izan gaitezke ez, borrokalari kolektiboan, orduan, animatu daitezela eta antolatu daitezela, herri hau bestela ez dugulako errotik eraldatuko. Ainhoa Buenoren hitzak eta bere gonbitak parte hartzera antolakuntzan, mil esker handiz gurekin egoteagatik. Esker mila zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.